Kaixo, ongi etorri Pilartxonea ostatura. Aupa, eskerrik asko. Erraz topatu duzu bidea? Bai, baina meritua ez da nirea. Telefonoarena da. Ez pentsa, ni telefonoarekin ere galdu egiten naiz askotan. Utziko didazun hortasunagiria mesedez. Bai, horixe. Hemen duzu. Mila esker. Ados, hemen zaude. Bi gau ez da? Hori da, gaurko gaua eta biharkoa bai. Ederki. Sinatu mesedez, hemen eta hemen. Zortea izan duzu, eguraldi bikaina gaur eta bihar. Ikusi dut iragarpena bai. Egonaldia aprobetxatzeko aukera izango dut. Surflaria zara? Ez, mendizalea. Ai, kale egin dut. Normalean asmatzen dut, Tira, zoaz gero ostatuko tabernara. Nire senarrak esango dizu hemen inguruan ze mendiego. Primeran. Eta orain itxaron hor mesedez. Nire lankide batek lagunduko dizu logelara. Ados? Ados. Ni Pilartxo naiz. Laguntza behar baduzu eskatu lasai. Mila esker. Gero arte. Gero arte bai.